Grabatzen ari garen unean gaueko 11:29 minutu diren honetan, gaur Bilabonan Zubizarretak eta Alberdi bigarrenak jokatu duten lauterdiko promozio txapelketako bigarren finalerdiaren analisia egingo dugu. Azkenerako garaipena Zubizarreta hirugarrenaren zat izan da, 22-19 emaitzarekin, eta pronostikoaz betetzeaz gain finalean izango da Ataundarra. Lehenik eta behin, esan behar duguna da, Iraitz Zubizarretak 3-3 norgehiagoka irabazi dituela ligaxkan, Alberdi lehena garaitu zuen, Mata ere garaitu zuen, eta finalean aurkari izango duen Eiguren ere garaitu zuen. Eta horrez gain, gaurko norgehiagoka ere irabazi egin du, beraz, 4-4 norgehiagokak irabazita iritsiko da finalera. Bestalde, Unai Alberdik soilik bi partida jokatu behar izan zituen ligaxkan, izan ere hirugarren norgehiagokan Andoni Gaskuek arazore edo bazuen eskuetan, eta horren ondorioz uko egin zion Unai Alberdiren aurka jokatzeari, eta astebete gehiago atxeden hartuta, atxeden ez, lehengo astean norgehiagoka izan baitzuen Tolosako Beotibarren, baina pixka bat txapelketako tentsio horri astebete kenduta iritsi da. Partida bete-betekoa izan da, oso partida ona jokatu dute biek ala biek, hasieran Unai Alberdi ikusi dugu batez ere, eta naiz eta galdu, azpimarratu nahiko nuke Unai Alberdiren aldetik jokoa irakurtzeko izan duen gaitasuna handia izan du, hor hasieran Zubizarretari bazekien nola jokatu, bazekien pilota ahoko zuloan uzten bazion Iraitz Zubizarretak sekulako ahala duela tantoa amaitzeko, eta are gehiago lauterdiko txapelketan zehar jokatu dituen 3 norgehiagokak ikusita, baina oso ongi saketik hasi eta gero pilota eskura zuenean luze jokatu dio, eta hor pixka gehixeago kostatzen zaio Iraitz Zubizarretari. Orduan hor Alberdiri ere abaguneak etorri zaizkio, eta partida hasiera horretan Alberdiren aldetik azpimarratzekoena hori izan da. Partida hasiera hori behintzat oso ongi irakurri duela. Gero ordea, Zubizarreta etorri da, markagailuan, pixkanaka, bera ere asentatu da, kantxan batez ere, eta aurretik ipini da. Batez ere, Alberdik pilota gehiago guzteaz gain, ongi sakatu du, eta gainera tantoak amaitzerako garaian ere fin ibili da. Dena esan dugun bezala pare-parean joan da, 12. tantora ere pare-parean joan dira, eta baita 18. ere. Eta hor, pixka bat biek ala biek noski akatsak ere egin dituzte, ez? Azkenean tentsio handia zegoen, baina tanto derrak ere egin dituzte, eta ikusi da gutxi oparitzeko zeudela, batez ere gaurko egun honetan, eta biek ala biek urrengo astean jokatuko den Tolosako Beotibarreko final handi horretan egon nahi zutela. Hor behar bada fisikoak ere egin du zer edo zer, baina lata guztiz ere naiz eta horrek behar bada abantaia gehiago teorian Zubizarretari eman beharko lioken, Alberdik oso ongi eutsi dio norgehiagokari, oso zentratuta aritu da, batez ere Azpeitiarra, lehen txapelketa izateko benetan txapelketa ona egin duela esan dezakegu, eta gero 19 joan direnean hor jada Iraitzek motoa abaia hartu du, Alberdi ere oso nekatuta, tanto exigenteak ziren jada, eta hor Iraitzek ahal gehiago du, eta ondorioz merezimendu osoz finala jokatuko du Iraitz Zubizarretak. Hala eta guztiz ere, benetan zoriontzekoa baita ere Alberdi bigarrena jokatu duen txapelketa, oso txapelketa ona jokatu du. Lehen partida Eskirozi irabazi egin zion, bigarren partidan Espositoren aurka galdu egin zuen, baina gaurko partidan oso ongi jokatu du, eta nik uste hau ere beretzako orain hasiko den binakako promozio txapelketarako ere erreferentzia oso garrantzitsu bat izango dela, eta ikusiko du nola aritzen den. Kontua kontu, Zubizarreta finalera, beraz Zubizarreta eta Eiguren arituko dira datorren astean Tolosako Beotibarren. Unai Alberdik aur esan behar izan dio txapelketari, Zubizarretako 22, Alberdik 19, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan agur.